mailako hirugarren taldea gara, eta elektrizitate eta magnetismoko orkestren bat egingo dugu. Ariane lehena izango da, gero naroa eta azkenean eta amaieran nik egingo dugu. Objektuak eta karga elektrikoa. Inguruko objektu guztiak karga elektrikoak dituzte eta bi mota daude. Positiboa eta negatiboa. Ultra positiboak eta negatiboak. Nola kargatzen dira gorputzak? Gorputz batek karga negatiboa galtzean positiboki kargatuta geratzen da. Karga positibo gehiago dituelako negatibo baino. Eta gorputz batek karga negatiboa hartzen baditu, negatiboki kargatuta geratzen da. Karga negatibo gehiago dituelako positibo baino. Orduan, kargatzen daukago zati bat eta boligrafo bat. Orduan, igurtzen ditugu eta zapian dauden karga negatiboak bolaru moraioten dira. Orduan, zapia karga negatiboak galdu dituenez, karga positibo gehiago ditu eta bolarua karga negatiboak galdu dituenez, karga negatibo gehiago ditu. Karga elektrikoen arteko indarra. Bi mota daude, aldaratze indarra eta erakarpen indarra. Hemen daukagu, bi poloak polo berdinak direnez, polo berdinak elkar alteratzen dute, eta polo desberdinak elkar erakartzen dute. Imana, burdinaz eta beste metaldez egindako objektuak erakartzen dituzte. Gehienak artifizialak dira eta magnetitaz egindakoak naturalak dira. Imanen arteko indarra. Iman guztiek ipar polo magnetikoa eta ego polo magnetikoa dute. Kontrako poloek elkar erakartzen dute eta polo berdinak elkar ateratzen dute. Lurrak imanerralde batek egiten jokatzen du, eta lurraren magnetismoa erabiltzen da iparrorratzaren bidez orientatzeko. Eta hemen dago iparpoloa eta hemen negatiboa. Elektroimana. Elektroimana konektatuta dagoenean iman pisa funtzionatzen dira. Deskonektatzen duzunean ez du funtzionatzen eta elektroimanen bat egiteko torloju bat behar dugu eta torlojua burdinazko bada bat kolezkoari matrikulatzen da betanka batera adibidez konektatu behar dugu edo zirkuito batez. Korronte elektrikoa. Karga elektrikoa material batean egiten duten ibilbidura ordenatu. Tresna elektrikoetan zehar egiten diren karga negatiboak dira. Material eroaleak eta isolatzaileak. Material eroaten dutenak dira. Adibidez. Kobrea, zilarra eta metala. Korronte elektrikoa eroaten ez dute materialak isolatzaileak dira. Adibidez, zura, plastikoa, goma eta kristalak isolatzaileak dira. Hemen adibidez, hau plastikoa isolatzaileak dira, hau kobrezkoa denez eroatea. Korronte elektrikoaren efektuak. Korronte elektrikoa dago bere efektua, efektua, zein efektua eta efektu magnetikoa eta efektu mekanikoa. Adibidez, burdinetan dago aldi efektua eta bere efektua eta motor batean efektu mekanikoa. Zirkuito elektrikoak arma gauzekin egin nahi da.
ezin izten dira. Zorgailu batekin, kablo batekin, bombilla batzuekin, motor batekin eta ezin gailua. Zorgailua, hainbat motatasunak dira. Behigonailu dira, kargatzeko bateria, panelak, honelak, eta alternadea. Sare elektrikoa, tresnabar konektatzea, behigonailuan, salatzean korronte elektrikoa zirkuito zehar egitzen da. Eta entzen nahi nazperetan guztakoa izatea. Eta orain, taldeko zirkuito elektrikoa aurkeztuko dut. Hau dago serietan eta hau paralelo. Eta hau dago ginda, pila batekin, etengailu batekin, hiru mobilekin eta kable batekin. Dago paraleloan hiru mobilekin eta kable batekin. Eta paraleloetan jarri behar dira hiru bombilla paraleloki eta kable batzuk hiru bombillak lotzen dituztenak bateriarekin. Azaldu mesedez zer gertatzen den hiru bombillak ez pizteko ondo? Ez da, etengailua dago mugitzen, baina bai... Lortzen dugu, bale. Agur eta hori da. Agur.